Antonio Camacho, Espainiako barne ministro berriak, David Hoxhi, kazetariari elkarrezketa galarazten dion bideo honek, milaka eta milaka ikustaldi izan ditu interneten. Oso urriak izaten baitira, zentsura modu grafikoan azaltzeko aukerak. Interes kontrajarrien eztabaida saihestu nahi duenak erabili izan ohi du zentsura. Kameren fokuetatik aldenduta eta legea lagunduela sarri. Iritzi publikoaren ispiluaren aurrean bere burua isladadin saihesteko. Gure historiaren aro modernoan 11 kasu ezagutu ditugu. Egin eta egunkari eduzi entzutetsuak buru. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Ez dira azkenak izan ordea. Euskal Herrian azken bi urte hauetan beste zentsura saiakera batzuk izan baitira. Horietako biri buruz hitz egiteko Nafarroako bi lagun elkarrezketatu ditugu. Apurtu.org webgunearen kariaz, Ateak Ireki proiektuko kidea den Sergio Labaien eta Xavier Makazagaren El Manual del Torturador Español liburuaren berri izateko Txalaparta argitaletxeko Mikel Soto. Nazioartean badaude torturaren inguruan joera batzuk eta hainbat manual, gehienak ziak egindakoak, eta garapen tristea desatea, baina bueno, tekniko hori kokatu nahi zen. Tortura berari lotutako hainbat kontu, adibidez ukatzearena, eta esatea bueno, batxilotu epeti torturak salatzea dituztela beste herrialde batzuetan, Estatu Batuetan, Iraken eta berdin-berdin funtzionatzen zuela, hori zen liburuaren edo proiektuaren asmoa. Espainiar gobernuari ez diola bat ere graziarik egin liburua bera, ez? Oso argi frogatzen dalako Euskal Herrian torturarekin gertatzen diren gauza batzuk ez direla kasualitatea eta beste latitude batzuetan berdin-berdin gertatzen dala. Madrilgo prentza, ez dakit iraia dudan izan zen, agertu zen Euskal Autonomia Elkarteko hainbat liburutegietan liburu hau zegoela, eta liburu honetan esaten sana zan hau eta beste, eta gila zan hau eta beste, eta militante hoi bat, eta. Hasi zan hautsak pixka tarrotzen, eta eskatu zuten liburutegietatik kentzeko, Basauriko alkateak eskatu zuela kentzeko, eta liburu zainak izan ziren pixkat gurekin harremana hori eukizutenak eta honela enteratu ginen, zagartatu zen. Apurtu, oso komunikabide ezaguna da hemen Iruña herrian, ez? Hartu zuen karrila izan zen, eskubide zibil eta politikoen defentsa, eta hor barruan hartzen den guztia, ez? Torturaren salaketa, amnistaren aldarrikapena, adierazpen askatasuna, bizita pila bat zituen webgune bat zen. Hori, nik kazetari bezala, beti oso miresmen handiarekin ikusi dute proiektu hau, hori beti eginda, bolondresak izan dira beti Apurtun lan egin dutenak, baina sekulako papera bete dute komunikabide espainoletatik, hasi zen Apurtoren kontrako kanpaina mediatiko bat, mehatxuak hasi ziren, dozenaka kazetari bildu ziren Apurturen alde eta adierazpen askatasunaren alde duela bi urte, nolabait hori susmoa zegoela kanpaina mediatiko hori eta gero orain etorri dena etorriko zela, ez? Urtarrilan, gertatu zen, gertatu zena, ez? Poliziak, lau pertsona atxilotu zituen, eta akusazioa zen, Apurtun kolaboratzeagatik. Hoietatik, bat, pitu, orain, kartzelan dago, eta ja berez, gaur egun, Apurtu, ez da existitzen, komunikabide bezala, ez? Guk erabaki genuen salatzea, eta nolabait kanpaina bati ekitea, ez? Jakinaraztea, alde batetik, gizarteari hori gertatzen ari zala, lehenengo erantzuna liburu zainena izan zen, komunikatu bat atera zuten, gero giza eskubideen behatokiak salaketa bat planteatu du jarri du Europan, Alliance International Editors Independents, haiek ere gai hartu zuten eta salaketa bat egin duten munduan ehundaka argitaletxe biltzen dituen elkarte horretan. Eta gero egile berarekin harremanetan jarri ginen, proposatu genien liburua sarean debalde jartza. Debaldeko edo doako deskargari ehundaka esteka daude mundu osoko orrialdeetan berdin, Hego Amerikan, Espainiar Estatu osoan eta baita atzerrian ere. Horan, kasetarien artean sekulako kolpea izan zen hauen atxiloketak eta Apurtoren kontrako posoperazio hau. Uste dugu hori ez dela delitua. Izatekotan delitua da torturatzea, ez torturaren salaketa. Elkartasun keinu pila bat egon ziren hemen Iruña herrian, kolektibo ezberdinetatik, eguzkibideoak, ekinklik, kasetariak, maila pertsonalean. Hor da, bildu ginen hor kasetari batzuk eta erabaki genuen Apurturen lekua denon artean beteko genuela, ez? Hor duan,
sortu genuen ateak ireki webunea. Alde positiboa, jende asko oso erne dagoela. Jendeak benetan halako gauza bat ez duela hartzen. Ez Euskal Herrian eta nazioartean harridura dagoela. Eta faltan, ba, Euskal Herrian hainbat sektoren aldetik implikazio gehiago. Alderdi gehienek ez dute zer esan. Herri batasunaren mainazunaren atxiloketatik hasten den unea, gero dator eginen itxiera, alderdien legea, hainbat erakunde legez kanpo ustea, berriaren kontrako arazoa, eta gero gondiren beste batzuk ez dakit presoen argazkien kontrakoak, eta bartan, nolabait, zera, adierazpen askatasunaren txikitze hori oso horre izan da. Adierazpen askatasunaren mugei etengabe heldu behar zaiela. Une batean bapatean galtzen hasten zarenean, igual hamarkada baten buruan konturatzen zara zenbat galduzun. Ez bakarrik erantzutea, ez bakarrik salatzea, baizik eta eraikitzea, ez? Uste dugu hor dagoela sekretua ere, ba, errepresioa gelditzeko. Baina bueno, gu geratzen gara kontu positiboekin. Lortu dugun babesa eta erantzuna, hor manifestoa sinatu dute, ba, ia komunikabide guztietako kasetariak, pues bai, irratiak, telebistak, egunkariak, agentziak. Estatuak azkarregi eman dituen urrats batzuk atzera botatzeko unea iruditzen zait. Adierazpen askatasunaren esparruan ezin dugula atzera egin. Gure papera izan behar da, kritikoa, gertatzen ari dena kontatu, eta gertatzen dena baldin bada, ba, torturak daudela, pues, nik uste kasetariak bezala, pues, behartuta gaude, pues, hori salatzeko. Aurki iruditzen zait tokatuko zaigula ikustea noraino elgaitezken adierazpen askatasunaren esparru horretan. Eta nire nahia izango litzateke alik eta urrunen heltzea. Oso bide polita egiten ari garela, osea, historiarako oso kapitulo politak idazten ari garela, eta hori da klabea, pues, bakoitza bere neurrean, pues hori, ba, adierazpen askatasunaren aldeko lan egitea, eta zesuraren aurka, pues, urratsak ematea.